Informazioa makinetan gordetzeak ez du esan nahi informazio hori derrigorrez makinetarako moduan aurkeztu behar dugunik. Horixe da Quickie web aplikazio berriaren izpiritua. Quickie belaunaldi berriko bilatzailea dela esan dezakegu, eta bere asmo nagusia informazio hutsa esperientzia bihurtzea da. In the southern part of the Basque Autonomous Community. Bertan bilaketa bat egiten denean, emaitza ez da testuzko zerrenda bat, baizik eta ahots sintetiko batek egindako kontakizuna, irudi, bideo eta loturekin osatuta. Zientzia fikziozko pelikula askotan agertzen dira gizakion galderei naturaltasunez erantzuten dieten ordenagailuak. Bada, horixe egin nahi du Quickiek gure ordenagailuan bertan. Hori bai, momentuz, ingelesez baino ez daki, eta gainera gonbidapena eskatu behar da erabili ahal izateko. Nahi baduzue, guk geuk baditugu batzuk banatzeko. I live on the second floor.